Heriotza, sekretu aitorrezinak, trama kriminalak, detektibeak eta hoien guztien azpian, gordean, delitua misteriozko giro batean bilduta. Hoiek dira eleberri beltz baten osagai tipikoak. Elementu hoiez guztiez baliatu da Maite Gorrotxategi idazle azpeitiarra, Sotoan gordeak, Nua generoko novela ehuntzean. Aspaldi honetan ardo upategiek sekulako miresmena sortu dute gure artean, eta iruduimena aske utziz gero, sekulako estenatokia ere badira, kritika soziala egiteko eleberri beltzak eskatzen duen bezala. Bai, upategietan kokatu nire bigarren eleberri hau, batetik zuk esan bezala kritika sozialerako ematen duelako, baina bestetik mahastien baretasun eta isiltasun horretan iruditzen zitzaidalako egon zitekeela historia beltz bat ezkutatuta. Itzulpengintza eta interpretazioa ikasi, baita turismoa ere bidaiatzea duzu gustuko, euskara irakasle lanetan zabiltza. Detektibe izateko profila ederra, ezta? Bai, eta ikasketez gaina aipatu ez dituzun 11 lanbide ere probatutakoa naiz, beraz, bai, izan zitekeen. Literatur sariak ez zaizkizu arrotz, bai 33 eskil eta baita hau ere 2 sari irabazitakoen ondorio dira. Bai, lehenengoa nik uste falta nuen bultzada izan zela, ez? Neure burua idazle gisa errekonozitu eta eleberri hura hasi eta bukatzeko. Eta bigarrengoa ere nolabait halako zerbait izan zen, ez? Falta nuen bultzada hura hasita nituen hainbat proiektuetatik bat behintzat bukatzeko, eta justutukatu zen eleberri beltzaren beka hori, eta horixe zen une hartan esku hartan nuena, eta gustura asko hartu nuena. Loiolako santutegiaren eremuan gaude, eta bai zuk eta bai zeure gonbidatuak lotura estua duzute leku honekin. Bai, biok ere gertu bizi gara bertatik, ibaiaren alde batean eta bestean, baina bera urte askoan hemen lana egina da Loiolako herri irratian, eta nire ama ere bai, beraz ordu asko pasea naiz neu ere santutegiko soto horietan. Eta nor da, zeure gonbidatua? Laxaro Azkunea, neure osaga. Baina zergatik zeuden berarekin hain tematuta, festa utzi eta bere bila etortzeraino. Pausorik moteldu gabe, ezkerrera begiratu zuen, autora. Zure bigarren eleberri honetan, baserri girotik Ardandegikora egin duzu salto, Nafarroako Biana herriko ardo upategi batetara. Hala zen ere hasierako proiektuan? Bai, hasieratik hori garbi neukan, mahastietan kokatu nahi nuela. Lehen aipatu bezala, mahastietako gelditasun eta bake horretan istorio beltz bat ezkuta zitekeela pentsatzen nuen. Baina Biana ez zegoen nire hasierako proiektuan herri gisa behintzat, ez? Hori geroxeago etorri zen. Joana Vasconcelosek Guggenheinen eskainitako erakusketa baten ondorioz, hantxe kokatzen da hain zuzen eleberriaren hasiera, eta bazenan Bianako bihotza izeneko halako instalazio bat, eta Portugalgo Biana, gure Euskal Herriko Bianarekin lotu nuen, eta hortxe hasi nintzen pixkat arakatzen, eta ikusi nuen Bianan ere makina bat soto gazela upategi ez gain, eta oharkabean banuen jada nire bigarren eleberrirako kokapena. Arduizen arremazteak dira ardo upategiaren jabeak, emazteari gurasoengandik zetorkion familia negozioa da, eta esan daiteke liburu honetan emakumezkoak direla pisu handiena dutenak pertsonaien artean. Bai, kasu honetan familia gandik zetorkio, baina gero nolabait senarra egin zen, ez? Garai hartako bidei edo jarraituz enpresaren burutza senarrak hartu zuen, baina egia da gizonek bigarren mailako protagonismoa dutela eleberrian, eta emakumei eman nahi niela pisua hori hasieratik garbi nuen. Ze, 33 ezkilen itzala edo nolabait oihartzuna neukan buruan, han
protagonista gizonezko bat jarri nuen hasiera batean, nire lehenengo eleberria izanik pixkat banatu nahi nituen Miren idazlea eta protagonista. Nahasteko beldur hori baneukan eta gizonezko hartu nuen orduan protagonista, baina novela idatzi ahala emakumea joan zen bere ahotsa eskatu nahian bezala, Carmen. Eta bigarrengo honetan beraz autua nahi eta egin nuen emakumezkoak jartzea novelaren zentroan, azaldu nahi nituen horiek, iruditzen zitzaidan ahots autentikoagoz edo neure ahotsarengandik gertuago aurkituko zirelakoan. Eleberri honetan ama-alaben arteko talka nabarmena da eta zentzu horretan amaren bihozgabetasuna nabaritzen da. Bai, Nora protagonista asko sufritutakoa da, batetik bere homosexualtasun hori etxean onartu ez dutelako, bere herrian oso arrotz sentitzen delako eta gurasoengandik jaso beharko lukeen babes hori jaso ez duelako, eta oso kritikatua eta etxean bertan ere lekuzkanpo sentitu dena izan da. 3 denbora lerrotan dago eraikia kontakizuna, 3 garai ezberdin direlako eta pertsonaiak ere lotura dute garai horiekin. Bai, 2009, 2019 eta 1989an egituratzen da. Lehen aipatu bezala guztietan ere emakumeak protagonista, guztiak ere ia denak ez, batzuk bidean galtzen direlako, baina ia guztiak ere garai guztietan agertzen dira, baina protagonismo desberdina hartuz eta guztiak lotuko dituen aria Nora izango da, upategiko alaba. Bai, eta bera da ia protagonista nagusia, baina esango genuke besteek ematen diotela indar hori. Bai, hor dago beti ere Nora, baina agian itzalean, ez? Indar handiago dute bere bikotekide den Alexek, iraganean ezagutu zuen Ana Dianak, edo nolabait gero bere bizitzan edo upategien etorkizunean zerikusi handia izango duen Ebak. Nolakoa izan da pertsonaien eraikuntzaren prozesua? Eraikuntza bai pertsonaiena eta bai eleberriarena berarena etengabeko berreraikuntza izan da, ez? Eraikina hasieratik osatu banu bezala, baina etengabe berrikuntzak eragin banizkio bezala, eta pertsonaiak ere hala eraiki ditut. Hasieran perfilatuta nituenetik esentzian ez, baina amaierako zera horretan urrundu direnak. Etengabe historia eraiki dudanean pertsonaiak ere aldatzen eta osatzen joan dira. Informazioa dosifikatzea da horrelako eleberri batean garrantzizkoa. Hasieratik zenuen erabakita honen, historia honen antolamendua? Ez, gainera eraikitzen mota honetatik iesi ibili nintzen hasieran. 33 ezkilere garai ezberdinetan eraikia zegoen, beraz aldendu nahi nuen eure burua hortik, zerbait berria sortu, baina ikusten nuen eleberriaren esentziatik urruntzen ari nintzela, eta misterioa eraikitzeko eta misterioa dosifikatuz eta tantaz-tanta emateko modu egokiena, eleberria zatituta eta garai ezberdinetan antolatuta egitea erosoago zitzaidala. Bueno, ni Zaldi Mamarroa Ekaizkoen etxearen liburua aurkeztu nahi dut. Orain dela 3 urte argitaratua, eta bertan kontatzen duena belaunaldi baten suntziketa kostaldeko herri batean. Naiz eta liburuan herria eta uria hitzak jarri, herria Bermeo da eta uria Bilbo da. Eta bertan kontatzen du nola 300 baino gehiago gazte hil ziren Bermeok herrialdean, eta naiz eta drama bat izan, liburua oso atsegina eta oso barregarria suertatzen da, bertan azaltzen den Bermeoko euskara gaitik, kontatzen dituen gauzan gaitik, eta punk garaietako kontakizun txikien gaitik. Grop taldeak nola sortu ziren, gaztetxatako mobidak, jende gazte hori nola sartu zen oharkabean edo apropos hori ez dakigu, droga munduetan, eta nola belaunaldi batzuk eta horiekin dagoen familietako drama oso ondo isladatzen du liburu honetan, oso errez eta arin irakurtzen dena,
eta nire ustez liburu on bat da, zen irakurle estresa izateaz gain, asko ikasten duzu bertan gertatako dramari buruz. Eta kokatzen dira hainbat elementu ulertzeko 80. urteetan, hor paralismo bat dago 83 urteko uholdeak eta gertatu zen uholden ondorengo heriotzen uholdeekin bai sobredosiagaitik eta sobre todo iesagaitik. Eta horregaitik idazle gazte honen hurrengo liburuan zain nago eta hemendik animatu nahi zaituztet liburu hori irakurtzera. Sekretuak daude argituko dituen norbaiten zain. Kasu honetan kostatu egin alzaizu dena kontatzeko grina bridatzea edo suspensea dosifikatze tempoarekin gozatu duzu gehien? Dosifikatze hori nik uste nahiko erraz atera zaidan zerbait izan dela. Idazte prozesua bera gogorragoa izan da, gehiago gozatu dut, aipatzen zenun dosifikatze horretan, eta informazioa pixkanaka emate horretan. Aipatu duzu idazketa gogorragoa izan dela, seguruenik badu zerikusia bigarren eleberria delako eta lehendabizikoaren arrakastaren gatik. Bai, nik uste hainbat gauza elkartu zirela horrez. Batetik liburuaren zati handi bat konfinamenduan idatzi nuen, eta naiz eta denbora soberan izan, burua ez zegoen egun behar zuen moduan, nik uste idazterako orduan. Bestetik lehenengoaren itzala eta zama handia zen, lehenengoak 33 kilek arrakasta izan zuen hasieratik, bai irakurleen artean, gero pelikularen etorri zen, argitaratuta berehala, eta jendea bigarrengoaren eske eta zain zegoen, ez? Eta presio hori sumatzen nuen eta batik bat neure buruari egiten nion presio hori, ez? Eta horregatik ere nik uste dut zail egin zaidala beldur edo presio horrekin ia arrakasta hura lortuko zuen edo behintzat jendearentzako gustagarria izango ote zen. Irakurlea harrapatuta edukitzea gustatzen zaizula esan izan duzu, zentzu horretan amu dexente ipini dituzu liburu honetan eta horietako bat izan daiteke, edo jolastu duzu behintzat irakurlearen aurre iritziekin, gaizki ulertuekin eta zergatik ez esan Itanoaren ezagutza urriarekin. Bai, batetik hori aipatzen zenun irakurlea engantzatzeko edo hori azken batean liburuaren egiturak berak eman du eta esangabekoek edo lerro artean daudenek ere asko esaten dute, adibidez aipatzen zenun Itanoaren erabilera hori, ez? Irakurle asko izan dira, gehienak ez esatearren, protagonista bikotea bikote heterosexual bat zela pentsatu duenak. Hor tranpatxoak ere egin ditut, ez? Agian hainoikoak ez diren, emakumeentzako hainoikoak ez diren izenak hautatuta, Ales hori hasiera baten gehienon buruan gizonezkoa da, naiz eta lehenengo esalditik emakumeak noka ari diren eleberrian, ez? Eta halako tranpatxoak aurkitu daitezke eleberrian zehar, horre Eba autoan hartzen dutenean, bortxaketa batean agian ere pentsatu genezake, eta ez da halakori gertatzen, ez? Beraz, agian jokatu dut irakurleak izan ditzakeen aurreiritziak, novela beltzean ere baditugun aurreiritziak pixkat horiek hartu eta desmontatzen ere ibili naiz irakurleari tranpatxoak edo azkenean bere aurreiritziekin aurrez aurre jartzeko. Plazera eman dizu jakitean nola irakurleak erori garen zure trampa horietan? Ez da plazera, baina harritu nau nik buruan lehenengo esalitik, esan bezala, hain argi neukana, hain argi ez ikustea irakurlearen gehiengoak. Ez dakit plazera, plazer txiki bat esango du agian, Narrazioan erabili dituzun gaietan ikusten da dokumentazio lana egin duzula, Bianako sorginarena kasurako. Bianarekin gertatu zait, herriari buruz ikertu ahala, sorpresa zoragarria agertzen joan naizela. Biana eta Margotako sorginkeria mundu hori izugarri gustatu zait.
Gero, garai batean juduak bertan bizi izan zirenean, zeuden kondairak ez da haien inguruan ere, nola aurren odola eta bihotza eta jaten zituzten, eta halako bitxikeriak ere gustatu zait sartzea, ez? Dokumentazioa batetik herriari buruz, noski, ardogintzatik ere edan behar izan dut, bai ardogintzako prozesuez, ardoen ezaugarriez, dastaketak nolakoak diren, dokumentazio lana badago atzean, bai. Hasieratik aurre ikusita zenuen historia aldatu eginda idatziala? Bai eta ez. Hemen ere lehenengoaren itzala neukan eta lehenengoaren oroitzapena, han idazketa oso librea izan zen, nire lehenengo novela izanik etorri ala idatzi nuen, eskema konkretu bat gehiegi jarraitu gabe, eta agian naturaltasunean irabazi zuen horri esker, ez? Baina antsietatea ere sortzen zidan liburu aurrera joan ala eta misteriozkoa eta beltza izan da, bukaeran pieza guztiek enkajatuko ote zuten horrek, ez? Eta bigarrengoan argi neukan hasieratik gauzak lotuago nahi nitula. Beraz, eskema zurrunago bati jarraitu diot, baina esan bezala berreraikuntza etengabea izan da, eta beti ere hori aldaketetarako margina utzita, ez? Eta nik uste askatasun hori beharrezko dudala idazterako orduan. Amaiera aurre ikusita zenuen edo aldatu egin duzu? Amaiera ere aldatu den gauzetako bat izan da, bai. Amaiera ez dakit arrosagoa deitu, baina agian ez hain dramatikotan ere pentsatu nuen, baina nik uste eskatzen zuela halako amaiera bat, eleberri honek. Hau da, nire bizitzan lapurtu dituan liburu gutxietako bat, duela 20 urte egin nuen, beraz preskribatuta dagoela esango nuke, delitua, baina Roland Barthen zeinuen imperioa, Marsellan bizi nintzen garaian, han bizi nintzen etxetik lapurtua. Madarikatua da, batez ere antzerki lanetan ibiltzen dienentzat, ez? Izango nuke hori, baiek deitzen diote The Scottish Play edo antzeslan eskoziarra, William Shakespearen Macbetheri. Eta nik nire izan oso Shakespeare izan nuen eta bereziki kutxuna daukate liburua, antzeslana da Macbeth. Irakurtzen nahi handik ez dut bukatu Ursula K. Le Guinen Oianitzean mundua, Amaia Palauzak hitz. Bai, nire bizitza profesionala hementxe eman dut. Gutxi gora bera, lehenbizi hasi 75 gutxi gora bera irakaskuntzan hasi nintzen, hor egin nituen 8 bat urte, gero irratira pasan nintzen, bestaldeko ertzera, irratian egin nituen beste 21 bat urte, eta azkeneko urteak jesuiten itzultzaile lanetan, orduan hementxe eman dut nire bizitza guztia, bide profesionalean behintzat. Mirenek esan digu idazten hasi zenetik beti izan zaituela bere ondoan. Uste zenuen onaino iritsiko zela? Hori behin ere ez da jakiten, nik lehenbiziko bere idazle zaletasunak, ez dakit, 85 edo gutxi era hor izango zen, erio olerki bat egin zuela eta ura ikusteko eta nik nire iritziak emateko eta aukera eman zidan, eta gustora asko egin nuen, eta gero gainera saria irabazi zuenean, neu ere nolabait postu nintzen, neu egin nuen laguntzatxoa, zerbaitetarako balio izan zuela pentsatuz. Baina gero hortik aurrerakoa, hori beste kontua da. Garai hartan, oroitzen ez ukartean ez genukan ez da ordenagailurik etxean, eta hauenera joaten nintzen idatziak pasatzera, ez? Eta hantxe idatzi eta erakusten izkion egindakoak. Eta gero ere, 33 ezkilen ere niretzako garrantzi handia izan zuen Lasaroren esanak eta iritziak, ez? Eta Sotoan Gordeak ekin ere, berdin nire lehenengo irakurletan egon izan da beti bere iritziak emanez eta gomendioak. Oin, esan behar dut, gerotxo arte etzigula ematen, nahiko egindakoan ematen zizkigula gauzak, bidean etzigun lata gehiagirik ematen. Lana, buketu samar zegoenean, izate zen, onespena emateko eta, poz handiz. Eta gainera, lehenbizikoak izan zuen ibilbidea ikusita, gero gainera bigarrena etorri zen, eta bigarrena honek nik uste, baita ere izan duela bere arrakasta, eta, gustora.
Arrauteari buruzko liburu bat, Marrazkia gabezian deitutako liburu aipatuko dut, nik idatzitakoa. Bertan, marrazkiaren ez dakit, erabilpena, saiatzen naz gaurkotzen. 20. mendean bolada luze baten pentsatzen zen teknologiak gainditu egin zutela marrazkiaren beharra. Eta niri ordea, iruditzen zait, irudien bidez pentsamendua komunikatzeko eta espresatzeko modu naturalena da. Kultura guztiak marraztu dute, baina kultura guztiak ez dute idatzi. Beraz, lehengoko, oraingoko eta geroko espresatzeko modu izango da. Liburu artistiko pilo bat dagoz, eta oso politak, baina nik aukeratu dudana da Isturitzetik Tolosan barru, Josean Artzerena, errolatu zidaten oso gazte nintzenean, eta bera, liburu hori benetan artefaktua da, arte pieza batia, eskultura. Irudiak poemak bihurtzen dira, poemak irudiak, ateratzen dituzu gauzak eta irudimentsotara eraman, eta niretzat altxor txiki bat da. Nire ondan beti ukiko nukeen liburua taotekin da, baita ere oso zaharra, eta horregaitik, horren zaharra izateagaitik igual, aintzineko usain edo oihartzuna dauka, hor barruan dauden poema filosofikoak edo ez dakiz eran ditu esaera zahar horiek. Beti errealitatea edo munduaren ikuspegi edo begirada askoz ere ikuspuntu altuagotik edo zabalagotik erakusten bai didate. Liburu inspiratzaileak aukeratu dut Maisuaren hezurrak, George Cranek idatzitakoa. Bera poeta anarkoa da eta ez da fikziozko liburua. Bizitzen zen garai horretan Catskills mendietan, New York estatuan, eta aurkitzen du bere auzokidea dela monje txan bat zen antzekoa, baina txinatarra, nahiko zaharra dagoeneko, eta lagunak bihurtzen dira, eta monjek eskatzen dio laguntzeko, bidai bat egiteko, ze bera iraultza kulturalean ihes izan behar zuen Txinatik, bere monjekideak eta maisua erailak izan da, eta berak bueltatu nahi du, eta bere hezurrak bilatu, maisuaren hezurrak bilatu, edo hezur bat edo hezur baten zatia bilatu, behar den moduan lurperatzeko. Orduan, liburua kontatzen du bidai hori, barruko Mongoliara, eta alde batetik humoretsua, bestaldetik gainera pertsonaiak guztiz kontrakoak dira, eta baita ere poesia dauka pilo bat, eta batez de ederra da. Nik 11 aldiz irakurri dut. Nik irakurtzen dut oso kuriosoa naizelako, kuriosidade handia dakat. Interesatzen zaizkit munduaren edo realitatearen ikuspegi edo aurpegi ahalik eta desberdinen ezagutzea. Eta hortaz aparte lagundua sentitzeko. Irakurtzen ditudan hainbeste autoreak iruditzen zaizkit sentitzen ditut oso gertu, oso lagunak izango balirate bezala, eta gutxi batzuk lagundinak. Miren, asko estimatzen duzu Laxaroren iritzia zeure lanei dagokionez, zer deskubritu duzu zeure estiloaz bere begietatik? Ez dakit estiloaz esango nukeen, baina Laxaro irakurle amorratua da, eta bere onespenak nire lanarekiko bai halako segurtasun bat eman izan didala beti, ez? Eta oraindik ni behintzat idazle berri kontsideratzen naiz oraindik, nire 2 eleberri bakarrik argitaratuta gero, eta batik bat hori, ez? Bere iritziak eta bere balekoak badauka pixua niretzako. Nik egia esan meritu handia ematen diot, lana eginez, novelak idaztea, hori iruditzen zait, nik idazle bizitzan, ja jubilatu arte ez naiz idazten hasi, esan liteke gero hasi naizela denbora izan dudanean, eta zailtasun ikaragarria ikusten diot horri, batetik idazten,
eta gero bestetik lana egiten. Lanean zabiltzenean, erabat hartara dedikatzen baina horrek asorbitu egiten zaitu, eta nola atera denbora idazteko hori izugarrizko meritua ematen diot. Gogoratzen 33 ezkileekin lanaz gain proiektu berrietan sartuta gaunden gainera, eta lan asko kentzen zidan lan tokitik kanpo etxean ere bai ordu asko, gero posaketak ere orduantxe egitea okurritu zitzaidan, eta niretzako ihesbidea izan zen idaztea, deskonektatu eta zerbait berri eta sortzailean sartzea, behar nuen zerbait izan zen. Bigarrengo honen kasuan oso desberdina izan da. Lehen aipatu bezala konfinamenduarekin bat egin zuen eta denbora soberan, baina esan bezala burua ere bere honenean behar du idazteko orduan. Laxaro, nolakoa esango zenuke izan dela eleberri batetik besterako bilakaera? Ni estilo aldetik azterketa egiteko ez nuke esango aldaketa berezirik ikusi dudanik, baina ikusi dudana da bere idazteko estiloa, niretzat behintzat oso erosoa da. Inolako zailtasunik gabe joaten zara horria pasatzen eta harrapatu egiten zaitu gainera berak novelak, eta niretzat novela baten gauzarik ederna hoxe da, ez? Zeu idazte irakurtzen ari zarela, ari zara ja gaian sartzen eta gainera bere azkeneko novela honetan berari izan dio, lehen beste irakurketa bat ere egin dudala, kronologikoa. Eta lehenbizi novela nola dagon zatikatua eta atal desberdinetan askotan ibili behar izaten duzu atzera aurrera, hau nola zeinekin nola, eta kronologiko horretan inolako problemari gabe irakurtzen duzu dena, baina berak esan duen bezala, igual galtzen duzu beste zea hori, beste xarma hori edo intriga hori, ez? Horrela idatzi zenuen zeuk ere kronologikoki? Ez, zatika idatzi nuen. Irakurketa kronologikoak egin ditut noizki berrikusteko orduan eta berri dazketetan zehar, zerbait lekuzkanpo zegoen ikusteko edo ideiek behintzat bere lekua ote zuten ikusteko, baina sortzeko orduan irakurleak irakurri duen moduan irakurri dut, gero noski aldaketak egon dira, ez batetik bestera, baina ez sortu ala egin dut, bai zatika eta saltoka. Eta orain urrengo baten zai gaude. Ez dakit astirik hartuko duen ala ez, baina. Laxaro, zein balio emango zenioke liburu honi bertan gai asko jorratzen baitira? Balore asko daude, alde batetik bai bikote harremanak, bai emakumearen presentzia, emakumearen protagonismoa, bai negozioak egiteko formulak eta negozioak dena balio du, ez da negozioaren baitan. Ni uste salaketa hori egiten direla portugesakin etorkinak nola erabiltzen diren zenbait alorretan. Ni alde hortatik balore desente lantzen dituela iruditzen zait, eta bide egokia izan ditekeela gaina horrelako gauzak lantzea, inolako helbururik gabe egingo balu bezala, baina ondo pentsatuta daudena dira. Azken baten eleberri beltzaren ezaugarrietako bat ere bada, kritika sozial hori egitea, eta saiatu naiz bai hori, lehen aipatu bezala Laxarok, etorkinak nola erabiltzen dituzten upategietan, eta ze baldintzetan egiten duten lan, eta azken baten eleberriko Anadiana ere hori ikertzera joaten da upategira, gero beste saltsa baten sartuta bukatuko duen arren. Nik uste badala eleberri beltzean, ez dakit foku hor jarri beharko genuken, baina bai agertzen den zerbait, eta hau ere ez da libratzen hortik, kritika soziala egitetik. Saio Alkaiza jantzi du 2021ko Nafarroako bertsolari txapelketako garaile txapela. Haren garaipenaren arira, Usue Alberdi idazle eta bertsolariak idatzitako kontrako eztarritik liburua aurkeztu nahi dizuet gaur, non 15 bertsolari emakumeen testigantzak bilduak izan diren. Bertsolaritzan hainbat emakume ari denez, ekintza honetan behintzat emakumeek berdintasuna lortuta zeudelakoen nengoen, baina liburu honek argi azaltzen du datuak eta pertzepzioak ez datozela bat. 15 bertsolariekin egindako jardunetan, jasotako testigantzek begiak iriki dizkidate, hain idealizatuta nuen bertso mundu honetan emakumeek pairatzen dituzten eraso sexistek tokiz kanpo harrapatu naute, biziki hunkitu eta goibeldu. Gizonen pertzepzio eta sentsazioen gatibo gara denok. Gizonen hitzen gatibu, dio liburuak. Eta gizonezko bertsolari, bertsozale, ikusle eta entzule naizenez, emakumeek nozitzen dituztenekiko nire erresponsabilitate partea ulertu dut. Ni arazoaren parte izan da, konponbidearen parte izan naitekela ulertzen lagundu dit liburuak,
jokamolde, umore eta ohitura sexistak bertan bera utziz, eta salatuaz, eta Uxue Alberdik dion bezala, berdintasunezko bertsolaritza bizigarriaren aldeko autua eginez. Bertsolentza maitala ez, emakumeek egunerokoan jasandako bazterkeria, bereizkeria eta gutxiespenak ulertzen laguntzen duen liburua da hau. Erraz irakurtzen dena, ideiak argi eta zuzen azaltzen dituena. Horregatik, denak gonbidatzen zaituzte, emakume bertsolari hauen testigantzak irakurtzea. Aipatzen dituzun gai guzti hauek zuri zuzenean ikutzen dizuten edo interesatzen zaizkizun gaiak direlako? Bai, azken baten kontsumitzaile bezala gutxitan jartzen garelako pentsatzen zenbait gauzatan, ez? Erosteko bideak bai zaintzen ditugu agian herrian kontsumitu eta halakoak, baina jartzen ote gara pentsatzen, ez? Ardo hori dastatzera goazenean horren atzean dagoen lanaz edo dauden baldintzez, ezta? Pixkat horretaz hausnarketa egin nahi nuen eta herri osan bertan neuke zuzenean ikusi dut, ez? Nola egoten diren askotan geltokien inguruetan etorkinak zain, furgoneta hori noiz pasako hori hartu eta upategietara joateko lanera eta bueltan askotan gero kalean lo egiteko berriro, ez? Arkaitz Kanoren Neguko zirkua ipuin liburuaren analisia egin du Irati Jimenezek liburu honetan. Editorearen hitzetan, narrazio multzo baten hausnarketa istorio bihurtu du. Abenturaz eta intrigaz jositakoa. Kuku emozio programaren barnean dagoen poza lantzeko album ilustratua. Forma borobilekoa, halakoa delako barruan daramagun poza mutuberria ilustratzailearen ustetan. Poza zirimolaka kanporatzen dugu, hortik irrimola. Amaiur Reper, idazle Baxena Bartar gazteak, aurretik antzerkia idatzita bazuen ere, fikziozko bere opera primarekin aurkeztu da Euskal Letretan Maiatz argitaletxearen eskutik. Gizarte garaikide honen malurrak bildu eta kontatu ditu, tonu ezkor eta umoretsu baten bidez. Idaztea batzuetan norbere sotorik ilun eta beldurgarrienera jaistea bezalakoa. Han gordetzen baititu idazleak sarritan bere mamu eta beldurrik ikaragarrienak. Baina idazlearen benetako meritua ez datza haiek baretu, txekotu eta letretan kateatuta irakurleari eskaintzean. Nire ustez, idazlearen benetako meritua, soto horretara jaistean datza irakurri behar duen bakoitzean bere mamu eta beldur horiek hantxe eskutatzen direla jakinda ere.